Prozesu teknologikoa. Teknologia zer den aztertu dugunean, esaten genuen bezala, arazo bati irtenbidea emateko teknologiaren bidez tresna edo objektu bat asmatu ohi da. Zuk ere gauza bera egin beharko duzu teknologia ikasgaian. Arazo bat konpontzeko zerbait asmatu eta eraiki. Sorkuntza prozesu horretan ematen diren pausoei prozesu teknologikoa deitzen zaio. Hauek dira prozesu teknologikoaren fasea. Identifikatze fasea. Lehen pauso honetan, arazoa zein den identifikatu eta zehaztuko duzu. Hau da, zer egoera gainditu behar duzun oso ongi identifikatu. Normalean, irakaslea izango da arazoa aurkeztu eta baldintzak zehaztuko dizkizuna. Ikerketa fasea. Pauso honetan, arazoari buruzko informazioa bilatzen saiatuko zara. Interneten konsultatuz, jendeari galdetuz, liburua konsultatuz. Irtenbide baliagarriak izan daitezkeenak analizatuko dituzu. Eta ebazpen bat, arazoari irtenbidea emango dio. Ideia bat, pentsatuko duzu. Diseinu fasea. Hirugarren honetan, pentsatu duzun ideiarekin eraiki behar duzun tresnaren diseinua egingo duzu. Pentsatu duzun horren irudiak egitea, marrazkiak egitea. Honelako marrazkiak egin ohi dira normalean. Bozetoa, krokisa, bistak eta piezakatzea. Planifikazio fasea. Atal honetan, eraikitzen hasi aurretik zenbait gauza antolatu eta planifikatuko dituzue. Taldekideek izango dituzten ardurak, fluxu diagrama, hau da, fabrikazio prozesuan zein pauso eman behar diren planifikatu, zein material eta erraminta beharko diren, aurrekontua, objektuaren gutxi gorabeherako kostua, eraiketa fasea. Aurrez egindako diseinua eta planifikazioa kontuan izan da, eraikitzen hasiko zarete. Kontu zibili erramintak erabiltzerakoan. Behar diren segurtasun arauak errespetatu. Eta erabili ondoren, erramintak bere lekuan utzi. Eta ez alferri galdu materiala. Probatze eta ebaluatze fasea. Eraikitako tresnak funtzionatzen duen ala ez, probatu behar da. Eta konpondu nahi zenuen, arazoa konpontzeko balio izan duen aztertu. Funtzionatzen ez badu, aurreko zein fasetan huts egin duzuen aztertu beharko duzue. Azaltze fasea. Amaitzeko, gelakide eta irakasleari egindako lana aurkeztuko diozue. Funtzionamendua azaldu, emandako urratsak, izandako arazoak, hobetzeko aukerak eta bar. Hori idatziz eta ahoz egingo duzue. Idatziz, memoria txostenaren bidez, eta ahozko azalpena gelaren aurrean.